Egunon, orri batean, edizio modutik biztaratze modura pasatzen garenean, kontrolak aldatzen direla ikus dezakegu. Xehetasunak aukera dugu, eduki bloke bakoitzaren informazioa erakusteko eta eskutatzeko aukera ematen duena, edizio modura bueltatzeko aukera eta aukera osagarriak, 3 puntuen gainean sakatuta. Azken hauen artean, gorde denbora lerroan aukera ikus dezakegu. Honi esker, orri batek data jakin batean zuen egoeraren kopia batera eramaten gaituen esteka sortzen da. Norbaiti, orri hau ikusteko baimena ematen badiogu, kontrol edo aukera horiek berak izango ditu, edizioarena izan ezik, noski. Irakasle bat erabiltzailearekin sartuz gero, orriaren beheko aldean iruzkinak bidaltzeko formulario bat ikus dezakegu. Gainera, xehetasunak aukera sakatzen dugunean, bloke batzuk, irudia, fitxategia edo blog sarrerak adibidez, iruzkinak bidaltzeko formularioa dutela ere ikus dezakegu. Xehetasunak aukera ematen du eduki blokeei buruzko informazio garrantzitsua azkar erakusteko berrikuspen bat egiten ari garenean, eta informazio hori eskutatzeko ikusi nahi ez dugunean. Baliabide bakoitzaren ezarpenetan, kasu honetan fitxategien direktorioan gordetako dokumentu batean, baliabideen jabeak iruzkinak baimentzen dituen edo ez ezar dezake. Lehen etsita aktibatuta daude. Irakasle bat erabiltzailearen saiora itzulita, iruzkinak modu publikoan edo pribatuan egin ditzakela ikus dezakegu. Orri batetik iruzkin bat bidaltzen denean, egileak mezu bat jasoko du, eta posta elektroniko bidezko jakinarazpen bat ere sortuko da. Lehentasunetan hala ezarrita badago jakinarazpenak atalean. Bukatzeko, aukera osagarriak kontsultatuko ditugu. Orri hau automatikoki gehituko zaio irakasle bat erabiltzailearen ikusitako orriak blokeari, harekin partekatu denean. Zerrenda hau hasierako orrialdeko bloke batean agertzen da, ikusitako orriak izenarekin. Amaitzeko, orriaren denbora lerroa kontsultatuko dugu, eta orri batek data jakin batean izan duen aurrerapena egiaztatzeko data bat ezarri dela ikusten dugu. Eskerrik asko.